Guretzat garrantzitsua da gure herriek ze garrantzia duten euskararentzat ikusaraztea eta hori azpimarratzea, eta horretarako ekimen ezin aproposagoa da Arnasetik izeneko lehiaketa hau. Aukera ematen diete gazteei euskaraz sormena lantzeko, eta horretaz aparte ikastetxeen inguruetako komunitate osoak parte hartzen du. Lehenengo ediziotik bigarren gora parte hartzaile kopurua onditu indala, 112 bideo sormen ikusi ditugu, eta kopuruaz gain, esango nuke lurralde ezberdinetan ere gehiago zabaldu dela. Lankidetza baten emaitza, Eusko Jaurlaritza, Nafarroko Gobernua eta Udalerri Euskaldunen mankomunitatea, 3 ibili gara eta gabiltza ja urte batzutan bide honetan. Gaztetxoak, hizkuntza ohituren inguruko hausnarketa, sormena eta teknologiak. Pozgarria izan da, honat etorrita, Donestebeko gaztek hartu dutela publikoaren saria. Irakasleik errantzigun eta azkenin animatu ginen eta egin ginen zerbait. Gure bideokin transmititu izan nahi duguna da zan da gure herrialdeko hizkera eta gure kultura pixko erautsi. Bota gintuen irri batzuk eta bastante ongi pasatzen. Importante izan da Euskal Herria bere osotasunean da Nafarroa barne, zarautza gerturatzea eta holako ekipen goxo bat egitea, ez? Hunkigarria izan da eta nahiko algara egin ditugu. Oso entregatua benetan, osea, ni flipatuen nentorren broma batzuekin, baina gero publikoarekin hasi egiten zea, eta gaina umeak oso entregatuak bai, eta oso konten zeuden beraz, oso pozik nire. Elkartu ginen egun baten, da hasi ginen pixkat pentsatzen, da denok iritsi ginen idea honta, eta gero gehitu ginen behin egun baten grabatzeko, eta gero edizioa egin genuen, da jazta. Nik proposatu nun zerbait, eta gero nire aitak pixkat modifikatu zuen, eta gero ja den arten gauzak aldatu genitun, nire nahiak lagundu zuen iten, eta sortik. Oso aberasgarri izan da, euskera eta zabaltzeko ikusten da maila handie daula, eta alegin egiten dela. Etorkizuna dauka. Gaur esan dugun bezala, bai zineman, bai antzerkian, bai euskal kulturan generalean berpizte badagoela ikusten da, eta gazteak ere oso talentudunak etorri dira, eta ikusi ditugun lanak izan dira kristonak. Beraz, nik uste, hemendik urte batzuta ikusiko digutugula sormelan oso onak.